Bueno, pixkat esplikatzeatik zer dian topaketa hauek edo, esatea mediak kolektibotik gatozela edo talde bat, eta lan egiten dugu neska gazte taldeekin eta orduan, zenbait neska gazte talde osatu dira hemen eskualde honetan Zizurkin, Bilbona, inguruan eta pentsatu genuen topaketa batzuk antolatzea saretzeko neska gazten feminista mugimendua pixka bat ez gainean. Hemen ingurunean neska gazte gogoan dikin daude, holako esparru bat lortzeko orduan, Tolosako udaletxetik eskini zitzen toki hau eta Nagore eskatzen bezala, beraien artean saretzeko eta baita ere nortasun bat emateko behai eta indartzeko eta gogo asko dakatelako gauzak egiteko herria begira modure ematen bai eragile izateko. Eta neska gazteak orokorrean horako proiektu dugunean eta behar asko somatzen duguna eta erantzuna oso ona izaten dela eta izan dela eta dakatela prestoko gogoan lehiara eta jaguna gauzak egiteko. Gero, ere arratsalden beste hitzaldi pare batean gudien, neskak behar hitzaldi bat eman dut, eta gero transfeminismoan inguruan hitzaldi bat eman dut. Eta gero festa bat egitea jungo geha noetara hor bai, zetik ikuste hogei bat edo izango geha. Eta esan ere bai, atxaldeara izango dutela aurkezpena behaiek. Bitalde dira lagunez eta bakozko gure fiskalatora izan da behaiek prozesua eta ibidea eta ze gauza dituzten eta ze hausnarketa eta ondorio dituzten eta hori ere oso interesatzen behaiek hitzartzea.